Euroan urtebetez. Orain probatu giga simetriko bateko Zuntza Max 3 hilabetez. Kontratatu 1740an. Arratsaldeon, LGTB fobiaren aurkako nazioarteko eguna da gaur maiatzak 17 eta LGTBI mugimenduak kezkatuta agertu dira gorroto diskurtsoaren igoeragatik, baita komunikabideek kolektibo horien aurkako erasoei ematen dieten traetaragatik ere. Gaurko egunean asko izango dira genero aniztasunaren alde eta LGTBI fobiaren aurka Euskal Herrian zehar egingo diren ekimenak. Hiri, herri eta auzo askotan aldarrikatuko dute sexu eta genero berdintasuna. Esaten dute guztia adreilu bat jaurtik izoetan zehar luzatu ziren istiluak. Stonewall es sin duda un hito en la lucha trans Moyobaribí, pero no la única. Antes y después ha habido diferentes momentos en los que las personas trans, maricas y bolleras hemos tenido que enfrentarnos al sistema. En el mundo occidental tuvimos más Stonewall. Acababa con la vida de la travesti Francis Vadillo en Errentería. Si hace 50 años este colectivo se levantó frente a la norma, hoy, desde el orgullo de estar y ocupar las calles, debemos reivindicar que la lucha sigue, que Stonewall no fue el inicio, pero desde luego los Pride no van a ser el final. Stonewall Mugarri, Francis Gogoan, Kale eta Narro, la lucha sigue. Pride! LGTBI kolektiboaren aurkako erasoen gorakada ohartarazi du ikusgunek Gasteizko LGTBI fobiaren aurkako behatokiak LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunaren harira. Naia Torrealdai, Euskal Herriko bilgune feministako kidea. Pandemiatik nik esango honeke intentsifikatu dela, bai eraso homofobo, bai eraso lesbofoboak handitu direla, intentsifikatu direla, eta bueno, azken egunetako eraso honek, baina niretzako oso larria bai da, Bilbon gertatu izen dela, zenbat hildako, horrelako kasu grabe baten eta zelako isiltasuna egondan, horren besterako kasu heltzeraino eta jendartean egondan isiltasuna horrelako gauzak gertatzen direnien kalea hartzeko ez gaitasune horretatik, eta nik esango honeke inoiz baino importanteago dela gaur egin diren mobilizazioetara eta egingo diren mobilizazio deialdietara agertzea, kainako 28ko plataforma gehienek deitu da bienetara eta indarkeria hori bizirik dauela ikustarazteko bai. Atzo gainera Uribarri Ganboako urtegian gertatutako eraso homofobo bat salatu zuten sareetan. Eta gaur, Donostiako Ondarreta hondartzaren inguruan igandean gertatu zen beste eraso baten berri eman dute. Ez Dilanao, Gasteiz. Sare sozialetan jakinarazi duten arabera, igande arratsaldean Arroiabeko hondartza nudistan bikotekidearekin zebilen gazte bat, harri batekin eraso eta marikonde mierda oiukatu diote. Horren harira gaur homofobiaren aurkako nazioarteko eguna izanik, ikusgunek Gasteizko LGTBI fobiaren aurkako behatokiak Gasteizen sexu orientazioaren eta genero identitatearen aurka izandako gertakariei buruzko 5. txostena argitaratu du. Datu horien arabera, 2021 intzidentzia LGTBI fobiko gehien izan dituen urtea izan da, izan ere guztira 27 kasu erregistratu dira Araban, gehienak Gasteizen. Horrekin batera ikusgunek transfobiak ere gora egin duera adierazi du. Bestalde, abortuaren lege berria onartu du Madrilek, emakumeen eskubideak bermatzeko. Presazko bidetik tramitkatu dute arau berria eta abortua harago hainbat neurri jasoko ditu. Sexu heziketaren, osasun menstrualaren edo kontrazepzioaren alorretan.
Hoy también aprobamos en el Consejo de Ministros y Ministras la nueva ley del aborto. Es una ley para la garantía de los derechos sexuales y reproductivos de las mujeres, que, como saben, son un medidor fundamental de la calidad democrática de un país. El derecho a decidir sobre nuestros propios cuerpos forma parte de nuestro derecho fundamental a la salud, pero además es la puerta de entrada al ejercicio de otros muchos derechos en la vida cotidiana de las mujeres, el derecho al trabajo, el derecho a la participación política, y, por tanto, estamos haciendo una ley para garantizar que las mujeres pueden vivir mejor y para garantizar que las mujeres pueden desarrollar sus proyectos de vida con total libertad y con plena garantía de sus derechos. Zirriborroak hainbat eskubidea aitortuko dizkio jendartearen erdiari baino gehiago. Hala nola, hileko mingarriak dituzten emakumeek baja hartzeko aukera izango dute, eta haurdunaldia eten nahi dutenek oztopo gutxiago izango dituzte. Baina ze iritzi dute honetaz herritarrek, Bilboko kaleetan ibili gara. Dira gauzak, zentzugabekoa da gauza hauen kontra egoteak. Zitza erdia ibili naiz horren alde, ez naiz atzera bueltatuko. Nire ustez txarragoa da ume bat izatea, orduan uste dut hobeto dagoela abortatzea gurasoen baimenik gabe ume bat izate gaino. Nik uste eta aurrerapen garrantzitsu bat dela, bai, uste eta amasi urtekin ja konsientezala egiten duzun zure gorputzarekin, zure bizitzarekin, eta azkenean ume bat izateko nahiko gaztezea oraindik, eta uste eta aurrerapen nahiko garrantzitsua dela. Y creo que 16 años es todavía para mí una niña que yo creo que debe tener el consentimiento de sus padres. Bueno, nik uste dut gurasoak beti jakin beharko luketela zer gertatzen zaien bere umei, zeren laguntza handia dira beti, espero dut. Y todo me parece estupendo, hay que ir con los tiempos. Ustez oso ondo diruditzen da lege berri hau, ze gure decisión da, al final. También lo veo un poco peligroso. Bueno, ni ez nago ados, nire ustez, urte horrekin adostasun behar du gurasoengatik. Ondo iruditzen zait, eta ez dakiz zergaitik beste pertsonek gizonak ez daukatenez hilekoa hori buruz opina behar dute. Hileko mingarri bat izatean nahiko gogorra den gauza bat da, eta bai baja bat eduki aldula hori pariatzeko edo. Entzuten dut, nire inguruan kostatuko da gehiago, ze ezin dute ulertu. Gizonak izango balirakiko lukete baja eta 1000 bajas. Emakumeak aukera hori badaukate, kontratatzerako orduan, gehiago pentsatuko duzu. Nik uste dut abortoa eskubide bat dela, orduan doainik izan behar dela, eta horregatik ospitale publiko bat guztietan egon behar da aukera hori, uste dut. Azkenean uste dut hori eskubide bat dela eta guztion eskura egon behar dela, eta ezin da bakarrik leku zehatz batzuetan egon eta hiri batzuetan, azkenean ospitale guztietan egon beharko den zerbait dela uste dut. Oso ondo, nire sasoian Londresera joan behar zen, orduan hemen izan behar da, etxean eta baimen guztiarekin. Gaiz aldatuta, ostegun honetan Espainiako Kongresuak ikusentzunezko lege berriaren eztabaidari ekingo dio. Eta eztabaidaren atarian, legeak bere egin behar dituen ardatz nagusiak proposatzeko batu dira gaur Donostian hainbat eragile, Udane Arbeo Donostia. Egun gutxi barru ekingo dio Espainiako Kongresuak ikusentzunezkoen lege orokorraren eztabaidari. Lege horrek eragin handia izango du euskararen etorkizunean eta azken hilabeteotan hainbat ekimen eta lanketa bideratu dira horri begira. Eta gaurkoan Donostiako kafe antzokian euskararen eta ikusentzunezkoen arloko zenbait eragile euskalgintzaren kontseiluarekin batera bildu dira. Legeak bere gain hartu behar dituen ardatz nagusiak zein diren proposatzeko.
Horien artean azpimarratzekoak aldez aurreko finantzazioari dagokionez hizkuntza gutxitu bakoitzari gutxienez 8% esleitzea eta bestalde diru publikoz egindako lanetan euskarazko, katalanezko eta galdizierazko bikoizketa eta azpidatziak txertatzeko betebeharra ezartzea. Jarraian xehetasun gehiago Paul Bilbao Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak eta Aldes Aginagalde Pantaiaz Euskarazeko bozeramaileak. Onartu behar den lege horrek benetan gurea eta gure bezalako hizkuntzen presentzia duina bermatuko badu, beharrezkoa da lege horrek elementu batzuk jasotzea. Besteak beste, bai finantzazio kuotei dagokienez, bai emisio kuotei dagokienez, beharrezkoa da gure eta gure bezalako hizkuntzek kuota zehatz bat izatea. Gogakuratzen dugu, edo estatzen dugu, finantzazio dagokienez 8% izan beharko lukeela, emisioei dagokionez, 40 orokorrean ez da gero, hizkuntza bakoitzaren kuota ere ezarri beharko den, bermatzeko berezko hizkuntza ofizial guztien presentzia izanen dela etorkizuneko ikus-entzuzkoetan. Horrez gain, streaming plataformetan geolokalizazio bitartez bertako edukiak nabarmendu daitezela, Euskal Herriaren kasuan, euskerazko edukiak nabarmendu daitezela geolokalizazioaren bitartez, edota momentura arte diru publikoz bikoiztuta edo azpidatzita izan diren eduki guztiak azpidatzi edo bikoizketa horiekin eskaini ditzatela derrigorrez. Estatuko telebista publikoari dagokionez, Klan TV aurrentzako kateak eduki guztiak euskerara bikoiztuta eskaini ditzala eta informatibo territorialak EAN eta Nafarroan euskeraz eskaini daitezela gutxienez. Bien bitartean, EAJak eta Espainiako gobernuak akordio bat erdietzi dute ikusentzunezkoen lege proiektuari zeinbait zuzenketa txertatzeko. Ikusentzunezkoen legeari zuzenketa sorta bat gehituko dio EAJak. Hain justu jeltzalek eta Espainiako gobernuak adostu dute legeari 55 zuzenketa txertatzea. Jeltzalek jakinarazi dute alderdiaren 3 helburu nagusiak lortu dituztela eta horien artean dira autogobernua babestea, EITBren autonomiari eustea eta ikusentzunezkoen marko berrian euskararen presentzia areagotzea. Esan bezala 55 zuzenketa txertatuko dituzte, adostu dute 55 zuzenketa txertatzea eta Joseba Agirretxea diputatuak eman ditu akordioaren xehetasun gehiago jakinarazi du EAJak 58 zuzenketa aurkeztu zituztela, 58 zuzenketa partzial eta horietatik 55 adostu dituztela Espainiako gobernuarekin. Adierazi du beste 10 zuzenketea adosteko bidean direla eta elkarrizketan adri direla izan ere ostegunera arteko epea dute horretarako orduan itxiko baitute lege proiektua zehazteko epea gai ekonomikoetarako eta eraldaketa digitalerako batzordean. Testuinguru honetan Aitor Esteban Espainiako gobernuko EAJako bozeramaileak adierazi duenez akordioak haien nahiak ase ditu, baina ideala ez da. Beraz, uste dut lortu indugula alde batetik autogobernuare babesa, lortu dugule EITBko autonomia mantentzia eta gero ikusentzunezko marko barrien euskararen presentzia areagotu dugule. Beraz, ez da guk egingo genduan legea, baina akordioa ontzat emoten dugu eta uste dugu gure 3 helburu horiek babestu dugu zela. Ikasi egitasmoak eta EAJak 2022ko udako topaketa pedagogikoen aurkezpen prentzaurrekoa egin dute. Elkarlanean 31 ikastaro antolatu dituzte. Uztailaren 4, 5 eta 6 izango dira ikastaroak Donostiako EAJun. 22. udako topaketa pedagogikoen berri ematera gatoz gaur EHUra. 31 ikastaro hauetan anitzak izango dira gaiak, artea, Montessori pedagogia sistemikoa, gogoetarako, zaintzarako ikastaroak izango dira. Sorrera, irakasle ezberdinen beharretatik eta Euskal Herri osoan zehar haur hezkuntzan eman den eraldaketa horri
jarraipen moduan ikusten dugu. Elkarlanetik sortutako udako topaketak dira eta elkarlan horretan ikastaro bat antolatu dugu. Lehen hezkuntza eraldatzen izenekoa. Azkenik matrikulaziorako maiatzaren 7 irekia da izen emateko aukera eta ikasiko weborrian dugu izen emateko aukera hori, ekainaren 15 arte, 3 bikoitza ikasi.eus helbidean. Ekonomia arloan berriz, ELA, Comisiones Obreras, LAB, USO, CGT eta SK sindikatuek grebara deitu dute biharko Arabako metalgintzako sektorean lan hitzarmenaren blokeoaren kontra. Sindikatuek 2 elkarretaratze dei egin dituzte biharko. 5 eta 4 Mercedesen pikateak osatzeko eta 11:30 Bilbao plazan Gasteizen manifestazioa egingo dute. Estilan hau. Arabako metalgintza sektoreko 20.000 langile inguru deituta daude, grebara deituta daude, asteazkenean, maiatzaren 18an, 24an eta 26an deitutako 3 greba eguneko lehenarekin. Goizeko 5 eta 4 hasiko dira piketeak Mercedesen eta 11:30 abiatuko da Bilbo plazatik manifestazioa. Adostutako 9 aldarrikapenen artean, gutxieneko soldata 1.400 euroan jartzea, lanaldia murriztea eta lan osasuna bermatzeko neurriak ezartzea eskatzen dute langileek. Bestalde, Bizkaian ere greba egingo du metalgintzak, lan hitzarmenaren negoziazioa luzatzen bada. Lan jardunaldiaren beherapena, lan osasuna, berdintasuna, lan duina, lortuko dugu. Bizkaian ere greba hotzak dira. Bizkaiko metalgintzako hitzarmena berritzeko negoziazio mailaren blokeoa salatu dute sindikatuek. Atzo 7. negoziazio bilera izan zuten. Gaur, Bizkaiko metalaren 7. bilera, negoziazio bilera izan dugu. Comisiones Obreras beste sindikatuekin batera, plataforma bateratua aurkeztu dugu. Beharrezkoa da soldatak eta eskubideak eguneratzea. Horregatik, patronalari erantzun azkarra exigitzen diogu. Aurrera! 22 egun greban egon ondoren, Hiritar Emolitiko langile batzordeak eta zuzendaritzak enpresako lan itun berria sinatu dute bart. Eta ondorioz langilek greba mugagabea bertan bera utzita lanera itzuli dira gaur. Ostera, gaur bilera egoitekoa zuten Alkontza langile batzordeak, enpresako ordezkariek eta lan ikuskaritzak, baina bertan bera utzi dute Comisiones Obrerasek ezin zuelako. Bada maiatzaren 13 atzeratu dute batzarra. Hau da, 25 kaleratuen epaiketaren bezperan.
gaurko batzarra deskonbokatu dute, komisiones ezin zuen gaur. Eta Eusko Jaurlaritzak nahi dau komisiones egotea. Orduan, 23an jarri digute astelehenean, goizeko 9etan jarri digute batzarra Bilbon. Maiatzan 24an, momentuz dekogu epaiketa. Gu uste dugu etorriko dira Norgestion, Irizar momentuz ez da agertzen. Ez da agertu inoiz eta orain uste dugu ez dela agertuko. Mugimenduak antolatuta solasean ibili zirain Unai Apalaolaza eta David Fernández eta Euskal eta Katalanen errepublikei bide emateko aukerak aztertu eta orain arteko hausnartu zituzten. Mainguru hau jarri gendun, egin gendun batez ere entzuten eztan diskurso bat, ezta? Eta zena diskurso hori, pixka bat partido politikoen kosmobiziotik aratago dijoana eta Euskal Errepublikaz ari dena, ez? Normalean beti politikaz ari gerenean eta Euskal Errepublikaren kontutaz ari gerenean beti alderdi politikoen galbaitik pasatuta ulertzen dugu dena, ezta? Eta pixka hortik alde egiteko eta beste diskurso bat entzuteko antolatu genduen, ezta? Eta gainera berezia izan zen zergatik, ez genuelako gaztelera erabili, ezta? Berak nik euskeraz egin nuen eta berak katalanez egin zuen, eta gero itzultzailea izan gendun, ezta? Beraz horre bai burujabetza ekintza moduko bat ere izan zen, ezta? El que pensem és que el govern de Catalunya actualment s'està fent trampes al solitari, que realment ens estan parlant d'una taula de diàleg que no existeix, que aquí li diem que és la taula de diàleg màgica. En realitat, aquest govern, que per un diàleg que s'ha de fer només quan ja has proclamat la independència i has fet efectiva, l'única cosa que està aconseguint, en realitat, és blanquejar tota l'activitat repressora de l'estat espanyol i del govern espanyol. L'únic que realment s'ha aconseguit de veritat amb això és que el Partit Socialista aparegui com un partit dialogant, que l'estat espanyol aparegui com un estat dialogant i a més, que no existeixi el problema català. I com us podeu imaginar, no es pot solventar un problema que no existeix. Ara mateix, ser català i voler la independència no és un problema, és una molèstia. I les molèsties es resolen internament. Per tant, el problema que tenim ara realment és amb els polítics independentistes que no volen fer la independència. Korrikak Euskaraldiari pasatu dio Euskararen dinamika soziala hauspotzeko lekukoa, Goia Zurkijo ekimenaren koordinatzailea. Guretzat, norbanakoetzat bezala Euskararentzat ere urte zailak izan direla azken bi hauek, eta hasteko nondik gatozen gogora ekarri nahiko nuke, uste dut beharrezkoa dela gogoratzea aurreko korrika etzela egiterik izan, eta 2008ko Euskaraldia egin genuela, pandemia gainera, baldintza berezi eta zailetan, eta esango nuke Euskaraldiaren bigarren edizio horren lorpenik garrantzitsuena hori bera izan zala, ariketa bera egitea horrelako baldintzetan. Kultura arlora jauzi egin da berriz, Arabako bertsolari txapelketaren azken final laurdena izan da asteburuan. Estilan hau.
Aramaion jokatu da larun batean azken final laurdena, Unaian da atera da garaile eta finalerdidetako 2 saioetan arituko diren 12 bertsolarien artean izango da. Esan bezala finalerdiak 2 saiotan jokatuko dira, maiatzeko azken asteburuan lehen Araian jokatuko da, Andra Maria Aretoan, maiatzaren 28an arratsaldeko 5:00 eta bigarren saioa berriz Izarran jokatuko dute maiatzaren 29an. Larun batean Aramaion jokatu zen Arabako Bertsolari Txapelketaren 15. edizioko azken final laurdena. Horrela, 3 saioetako puntuazioen urrenkeran erabakita geratu dira urrengo faseko 2 saioetan jokatuko duten 12 bertsolariak. Aramaioko saioan 6 bertsolari aritu ziren jokoan eta 13 bertso puntuagarri kantatu ostean Unaian da irten zen garaile. Maiatzaren azken asteburuak hartuko ditu finalerdietako 2 saioak. Lehenengoa Araian jokatuko dute Andra Maria Aretoan maiatzaren 28an larun batean arratsaldeko 5:30. Bertan arituko dira Andere Arriola Bengoa, Asier Otamendi, Felipe Zelaieta, Maili Agirre, Oiane Perea eta Unaian da. Bigarren saioa berriz Izarran jokatuko da maiatzaren 29an 5:30 aurrera eta Iñaki Binaspre, Manes Agirre, Paula Amilburu, Peru Abarrategi, Ricardo González de Durana eta Xabi Igoa izango dira kantuan. Horrez gain, Bertsozale elkarteak jakitera eman du 2022ko Bertsolari Txapelketa nagusian parte hartuko duten 40 izenak. Osatu gabe dago zerrenda, izan ere guztira 42 bertsolari arituko dira kantuan, baina Arabako Bertsolari Txapelketan gertatuko denaren menpe daude azken 2 izen horiek. Txapelketa atzerapenarekin jokatzen ari da eta ekainera arte ez diote amaiera emango. Euskal Eskola Publikoen Jaiak aurkezpena egin du gaur Gasteizen. Ekainaren 5ean Bastidan ospatuko dute Euskal Eskola Jaia eta gaurkoan abestia ere publikatu dute. Bada gaurkoan handitan Hazitik gora abestiarekin utziko zaituztegu. Besterik ez guraldetik eta gogoratu uneoro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan. Baina ikusiko nuke guztatik Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hartu deguta, gaizki pasata, hemendik urteta zaberdin egongo fandangoa eta bongo Euskal Herri Kongo auzotik hasita berdintasun ongo eskaintzan kalitate daku eredu honekin bumba perantzun autosuperazioa modua sanazioa helburua eta bisortzea nazioan gure interakzioa aro globalean kultura landatzen bilatzen gean dia espazioa barruko alean ideia sustatzen munduko sarean zabaltzea aro globalean kultura landatzen bilatzen gean dia espazioa barruko alean musika sustatzen munduko sarean. Nik ez dakitu hendik handitan, zen aideten izan, baino baino lan itzen txikitan, ezin aztu zerritan sortu nitzen klase baten, mundu oso batez aldakabitzen, ez pasartzen jarri baldintzak, hitzak baino gehiago esateu ekintzak, denona da jakintzak, guzti eda guztintzat, gaurko umek bihar aukera denak izan ditzan, batzu jutei eskola goitibera, jantzita pelota, arizedo futbol kamiseta bizkarren naikari, ez bat eta ez beste ez da horren beharrik, ezkuntzak ezin dutzi ume bakar batatzen bakarrik, biharko erizain baserritar kazetari, rapero fisikalari, eneko aspe marikuri, Yuri Gagarin, biharko laize, biharko Juancho, biharko Fani. Nik ez dakitu hendik handitan, zen aiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakitu hendik handitan, zen aiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Zaindu dezagun denon artean hainbeste urtez izan dena gure territorio librea, Hazitik gora. Hazitik gora. Hazitik gora.
Larik zaden igandean ondatako ondartzaren izan zaioa salatu dute sare sozialetan lagunde bat itsasoan sarta irteterakoan beste multzo batetik inka hasi zitzaien iruzkin eta begiradekin gainera argazkiak ere atera zizkieten pertsona eta argazkiak ez batzeko eskatzera joan ziren surfa egitazioan beste gizon batek jarrera defendatu etengabeko irainak esaten zizien lesna zikinak jo daitezke gurairen egitera eta tankeko hitz lotxagarriak entzun behar izan zituzten ondartzan eta mehatxuak pairatu zituzten. Ekintza zuzena egingo dute gaurkoan LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko egunean erasotuak ziren eremutik gertu egingo dute ekintza Donostiako elkartera ematen ondarretako aldapan, arreterako 3 bertan bildu da eta gertaera itzesteko deia egin dute eta atzo ere astelehenetan Uribarri Ganboako urten ere eraso homofoboa asatu zuten, arribaz erasotu zituztela 2 gizon homosexual ondartza nudaren inguruan. Adierazpen batua egin dute EH EAJak, Elkarrekin Podemosek eta Aldi Sozialistak LGTBI fobiaren azteko egunaren baitan, kolektiboaren aurkako erasoekin amaitzea, erako publikoen ardura dela eta horretarako egiteko konpromiso dute lauek. Gazteko parlamentuko alderdi nagusiek adierazpen baterat kaini dute. 1980ko martxoaren 17an osasunaren mundu erakunde homosexualitatea gaitasunen zerrendatik kendu zuela. Gogoa ekarriz, Elkarrekin Podemosekin Izquierda Unidako Iñigo Martínez nabendu du urratsak LGTBI fobia oso bizirik jarraitzen duela eta are gehiago egin duela azbi urteetan. Pandemian eraginez, azken 2 urteak benetatzak izan dira herritar guztientzat. Are gehiago LGTBI kolektiboarentzat, gen kolpatu duteneko bat izan baita. Izan ere, berdintasunaren ardaka areagotu eginda eta indarkeria eta kalteberatuzun egoerak eremu askotan indartu dira. Sare sozialetan esate baterako. Gorrotoak eta intrantziak eragindako eran aurrean hautsatu dutela alderdi sozialistako Gloria Sánchezek. Un año más del Parlamento Vasco alzamos la voz para denunciar las agresiones provocadas por el odio a la diversidad sexual y de género. Edo diskriminazioaren aurka borrokatzen jarraitu deia egin du EH Bilduko Ikoitz Arresek LGTBI fobiaren aurkitea herritar guztien ardura eta erakunde publiko bete beharra dela irazi du. LGTBI kolektiboaren aurkako iritzi ugari duko eskualde askon indarrean jarraitu du eta beharrezkoa da gure gizartean oraindik indarrean dauden diskriminazioen aurko borroka zenuten jarraitzea. Askotan ikusezin bihurtzen diren genero identitate, orientazio eta adierazpen guztiak errespetatuak izatezen. Gizarte osoaren erantzuna eta instituzio publikoen bete beharra, diskriminazio eta indarkeria mota guztien aurka borrotzen jarraitzea. Eusko Alderdi Jeltzaleko Maitane Ipintzarrek bestalde Eusko Legebiltzarrak LGBT kolektiboaren eskubideen defentsan diharduten eragileekin lan egite beharra nabarmendu du. Eusko Legebiltzarrak alegin batuko ditu gizarte eragile guztien gizarte bizkoagoa, azagoa, errestuzkoagoa eta integratzaileagoa eraikitzeko. Berdintasuneko eskubidearen eta sexu eta genero orientazioariko diskriminaziorik alde lan egiten jarraituko dugu. Agerraldian parte hartu ez badu ere, Alderdi Popularrak eta Ciudadanosek batera duten koalizioak ere babesa agertu adierazpen honi Vox izan da egin dion baka proposamenari ekitaldian ere parte hartzeari. LGTBI kolektiboa kezkatuta dago, oso fisikoak areagotari direlako, LGBT fobiaren aurkako egun
ikuspegi beato koordinatzaile Ame Martínez de Hereditak positiboki balotu du kolektibo honek aluntze prozesuan aurra jarraitzea, baina kezkare agertu du goto diskurtsoetatik harago eraso fisikoak ugaritzen ari direla. Maia Zurutuza. Irune LGTBI-foen aurkako Gasteiz behatokiak kolektiben aurkako 27 eraso erregistratu duen iaz Araban. 10 eraso fisikoak izan ziren, gorro diskurtsoarekin lotuak 11, beste 6 diskriminazio egoerekin lotukoak. Iaz erregistratutako erasokopua 2020koa baino 168 altuagoa izan zen, eta 117 170 altuagoa. LGTBI kolektiboa handa eta zabala dela gogordu, ikusguneko koordinatzaile Amets Martínez Deriak naiz irrian, eta transexualak direla zgarrienak. LGTBI horietan transkolektiboa dela eta bereziki emakume transkolektiboa da zurgarriena eta asko gehiago dituena. Gure datuek 27 gertakari jaso ditu hauetatik 13 kasuan transkolektibo kontrako gertakariak izan dira. Martínez de Hereditak aitortu datuak ez direla ona, baina positiboki loratu du datua izate hutsa. Hortxe datuak ez alatako zere datuak hauek izan da eta datu ziren ez dira hau. Guk ere bai monositiboan irakurri nahi dugu. Hau da, berezki datu hauek garrantzitsuak dira dugulako. Dituen horrela daturik, eta, azkenengo urteetan Gasteizen egiten dugun lanari esker, hortxe daukagu gaur egun gure herrialdean dagoen LGTBI fobiaren egoeran, hartzera da batzuk, gauza asko ez ditugu ezagutzen. Hori batera beste elementu ikor bat kolektiboaren ahalduntzea da. LGTBI kolektiboak ahaldutze prosporretan jarraitzen duela, dagoen erasoi aurre egiten dira, eta eraske salatzen dituela. Batzutan, izaldegi baten, eta batzuetan elkartena jotzen. Kasuan ikusgunera. Iaz erregistraturiko erasoak aipan moduan 2020aino 168 gehiago izatak ez du erakusten Martínez de Hereditak esanetan eraso ugaritu egin direnik, baiketak kolektibon alduntzeak datu gehiago jasotzea albidetzen duela. Alduntze horretan, eta gero ikusgarriagoa den bezala, eta erasotoa izango da ere bai. Erasotzaileentzat askoz ere zagoa delako, kalean LGTBI txona bat, edo bite bat, erasotza. Gorroto diskurs ere gakoa dira, eran ugaritzean eta ego daudela adierazi du ikusguneko kideak. Bestetik, ez dugu gato, badira diskurtso gor batzuk. Badutenak ere tokia komunikabideetan, bai alea, bai instituzioan, bai toki askotan, eta horiek ere bai, albideratze gora egitea. Kezkatuta zatu da laber orain arte gorroto diskurtsoak izan dako eraso ohikoena, baina pauso bat arago eraso fisiko areagotzen ari direlako. Guri gehien kezkan diguna da, esan orain arte gehiago jasotzen genituen gorro diskurtsoak, eta horten ere gorroto diskurtsoak jaso ditugu, baina zelan gorroto diskurriek bihurtzen ari diren eraso fisikoa. Eta hori dagoela kezkatze puntu bat. Euraren inguruko irakurketan beste element positibo bat nabarmendu du ikusgune koordinatzailea. Gogoratu duela hilabete batzu Gasteizko ikastola batean LGTBI kolektiboaren aurkako margoak egin zituztene hiriburuko hezkuntza komunitate guztiak erantzun zela erasoari. Duela hilabete batzuk, ikastola baten margoketa bat hartu zirela, eta depende eskola komunite osoak, ez bakarrik ikastola horreko komunitate horiek eta Gasteizko komunitate osoak, egun horren margo horiek salatu zituen euren ateetan elkarratzak eta beste moteko ekimenak ekolatzen, ez? Eta zentzuetan, manitu dut honek LGTBI-fobiaren kontrako borroka hori, zabaldu egin dela herritarren artean, eta orduan zan dezakegu, errealitatea gordina dela, errealitatea hortxe dagoela, baina zuten dion herritarrak asko direla, eta horrek dudari gure errealitatea seguruagoa edo hobeagoa.
Hainbat edaren jarrera ere kritiko du, kolektibo honen aurgo indarkeria espektakulo bihurra egotzi die. Espekulua bihurtzen dute. Biktimaren etxea joaten dira edo erasotzaileena gure bizitza, gure harremantzeko moduak ez baien jartzen uste, batzutan estigmatizatu egiten dituzte, eta beste batan inkluso batzutu, klaro, ez horrelako gauzak egiten baituzte zelan esakatuko gertatzen. Arduraz jokatzeko eskatu die. Mesedez gizaskide ospegitik tratatzea hau guztia indarki hau, ez ahaz inoiz indarki struktural baten gaudela, eta egun kasu ezin direla individualitu, modu kolektiban edo irakurketa kolektibote egin behar direla. Zakotz lehioa bero gaur inoitz ez da gero Madrilek portuaren legearen zigorra onartu du hilen produktuen bezan murriztu eta ez ditu jarriko beste estu batzuetan surrogatu haurdunaldira joan duten bikoteak. Espainiako ministroen kontxoak abortuaren etorkineko legearen testu onartu astearte honetan, lehen irakurraldian, bertan familia baimenik behar izan 16 eta 17 urteko gaztei abortatzuk eramatea, zentro publikoetan haurdunaldieteteko eskubidea blindatzea gizarte seguraren kargurako hilekoagatik sartzea sartuko neurrien artean. Azken neurri hau nabarmendu du Ia Montero berdintasun minimoak. Somos el primer país de Europa en regular por primera vez una incapacidad temporal pagada íntegramente por el Estado para las dolorosas e incapacitantes. Se acabó ir a trabajar con dolor, acabó en pastillarse antes de llegar al trabajo y tener que ocultar esos días. Estamos con un dolor que nos incapacita para trabajar. Todas aquellas mujeres que lo necesiten pueden hacer uso de incapacidad temporal para las menstruaciones con dolores incapacitantes. Y, como digo, somos el primer país en Europa que reconoce la salud menstrual como parte de los derechos sexuales y reproductivos de las mujeres en una ley. Hala ere, estuaren gabezi handienak bizio gobernuak bere gobernu itunean sartu zuen aldiko eskara bat izan da. Hilekoaren higiene produktuen beza 4 istea Montero katelenean onartu zuenez, ogasun ministerioak ez du nahi izan lege horretan sartu eta testuak jasotzen du institutu, espetxe, emakume zentro, gizarte zentro doan banatuko dira hilekoaren osako produktuak, ala nola tambia, konpresak, hilekoaren hilekoaren Robertziarekin amaitzeko helburuarekin. Sexuantzari buruzko kanpaina loturiko sorgailuen doako banake jasotzen da legezirrioan, hori sexuantzaren kapitulua esan da eta bertan adierazta ez hezkuntza etapa nagusietan integra izango dela tratuetan sustaturiko harremanetan oinarrituriko ezaugarriak eskaintzeko intiorekin. La educación sexual y la salud sexual formarán parte de la vida de las niñas, adolescentes, de las mujeres a lo largo de toda la vida. Planteamos que la educación sexual, que es el derecho de los niños, de las niñas, de las adolescentes, de las jóvenes y de los jóvenes, ha de ser obligatoria en todas las etapas educativas de la primera infancia y tiene que servir para conocer mejor nuestros cuerpos, para tener relaciones basadas en los buenos tratos y libres de violencias, para tener el consentimiento en el centro de nuestras relaciones afectivas, para legitimar y para cuidar la diversidad sexual de género, para conocer los diferentes métodos anticonceptivos y que la anticoncepción no es solo responsabilidad de las mujeres, que también es una responsabilidad de los hombres, para combatir las violencias machistas o prácticas saben que están aumentando, como la retirada no consentida del preservativo, para prevenir las infecciones de transmisión sexual y para también de nuestra salud menstrual. Testoren zirriborratu esteko alketetako bat da, autoaren lege berriak ez dira jarraipenik egingo aurraldi subrogatua balitzen duten pertsonei, berdintasun ministerioak hasieran estatuko auzitegiei almena eman ziela adirazi zuen diruaren truke aurrak usten dituzten pertsonei. Eta gobernu zentrako bazkiden arren adostasuna lortu da, eta 17 urte bitarte adingabeak guraso edo tutoren baimenik haurdunaldia boron
eteteko aukerari buruzko artikuluetan eta desgaitasuna duten emakumeentzako tutoretza ezabatu egingo da. Lehen ere ikusi ditugu antzeko ikamikak, baina azken egunetan PSeko idazki nagusiak EAJaren aurka esandakoen arit Aitor Estebaneleak ergelkeria asko esaten da bilela erantzun dio, baina bai, biek eramatzen dute ergelkerien gaindik harremana ona dela. Ainara Rodríguez. Bestearen atzetik EAJaren aurkako adiepen desente egin ditu egunotan eneko handue PSeko idazkari nagusiak. Lehenbizi, Gernikako bombardaketaren buruan Espainiako gobernuak egin beharko lukeen kamen eskariaren ari. Exigir a un gobierno socialista que pida perdón por aquellos hechos me parece un absoluto sinsentido. Quizá también de alguna manera conviene en este caso mirar para adentro, ¿no? Y quizá también en el Partido Nacionalista Vasco podamos encontrar muchos apellidos que en aquel momento forman parte del régimen por determinadas decisiones políticas. Egunetara EAJari bi eta EH ultraeskuinarekin hitan aritzea egotzi zien duezak. A algunos se les llena la boca hablando de condones sanitarios, de parar a la ultraderecha. Se les llena la boca, están constantemente hablando de eso. Pero a la hora de la verdad, ¿qué hacen? Coquetear con ellos para hacer daño al gobierno de España. Eta bi eguranduago, PSE iazko arazoei aurre egin dien bitartean, jelei euskararekin eta memoriarekin matraca eman aritzea egotzi zien. Más allá de la matraca del PNV sobre si uno es más o menos vasco en función de si sabe más o menos euskera, sobre si los socialistas tenemos que pedir perdón por cosas de las que nunca hemos sido responsables. Esta semana, los gobiernos en los que están los socialistas hemos estado centrados que tenemos que estar, que sembrar la vida de los ciudadanos y ciudadanas. Horiek entzun da, Aitor Esteban jeltzalean otik astelen honetan eruna. Horrek bai, makia, behin eta barriro. Ergelkeri asko esaten ari da. Ergelkeriak. Eta hitza aurrean dut bere biziko. Eta ian ekatzen gara, oke? Berak pentsetan dut, bere burua agertu gura daula, ez da, perfat, ez da, pentsako da ezaguna dala, eta konjuren bat eugiko da aldetatik, eta orduan, probatzen ari da, baina sozoi edo, koalizioan gagozi behin eta barriro esikatzea, nik esango neuskio lasaiago ibilteko. Alderdikerietak haratago kontuserik ere badauzkago aipeko, esan behar du Francisco Pardo Espainiako poliziaren zuzari nagusiak asteartean adierazi duenez, alde horrek ez du Pegasus espioitza programa erabiltzen ez duelako eta ez du ideia politikorik erresalietzen. Hala, erundie senatuko Arne batzordean Josep Cleries eta Xavier Castellana Junts per Catalunya RC-ko ordezkiek egindako galdere herritarrak erresalietzeko estatuko erakundeak erabiltzen dira salatu dute bi hauek eta Pegasusekin espioitza egon diren 70 independentisten kasu aipatu dituzte. Pardo erantzun du politika neutrala dela eta politikoki interferentzia politikorik gabe onartu duena da poliziak bai telefono entzuten sistema erabiltzen duela beti ere epaia baimenarekin. Ha dicho su señoría que si la Policía Nacional utiliza Pegasus, no lo tenemos. El sistema. Con lo cual, lo que no se tiene, no se puede utilizar. Punto. Ahí me quedo. Kleri erantzunez, poliziak zuzendariak gehitu duena da politikoak jarraitzen ez diren froga dela bera senatuan eserita. Ha hablado su señoría de que en España se persiguen ideas políticas. De que en España se
personalidades políticas. Mire, la prueba del 9 que la democracia no persigue ideas si usted está sentado en ese escaño. Señorías, es la prueba del 9. La democracia que persigue es delitos y delincuentes, a quienes vulneran la ley. Basel Lluís Kleriesek galdetu du, oraindik goen polizia patriotoa deiturikoa, hormuruan Francisco Partoko kasi duenez, poliziak ainak egiten ditu, delituak egin dituztenak, justiziaren aurrean egitezten epaiek erabaki dezaten. Y a la Policía Nacional le hace grande el depurar en su seno incluso aquellas conductas que se alejan de la ley. La Policía Nacional es ley y protección de la ley. Y, mire, en materia de policía judicial, lo que está haciendo es que quienes han cometido actividades presuntamente delictivas, pues estén ante la justicia, para que los jueces decidan. Punto. Eso le hace. Ni más ni menos. Arratsaldeko 7:00 gutxi direla aipatu Finlandiako parlamentua jengo zabalarekin berri duela NATOn sartzeko era 180 aldeko boto etako 8 jaso ditu proposamenak. Sueko gobernuak ere eskaera berretsi du eta Turkiak bi herrialdeen zera oztopatzearekin metatu du kurduei pesa ematen dietelako. Fiako legebiltzarrak argi berdea eman dio Samarin lehen ministroa buru koalizio gobernuak NATOn sartzeko induen eskaerari. Uneko eztabaidaren etenik gabeko 14 orduko aioren ostean iritsi erabakia aurrekuta zegoen moduan non sartzeko eskaera aldi politiko guztien onirietarekin onartu ezkerreko aliantza. Alderdi hori tradizionalki, aliantza antikoaren aurka agertu dargatik, 7 diputuk aurka bozkatu dut. Behin betiko bozaren aurretik, parlamenko atzerrirako batzorde erabateko babesa mandaton sartzeari eta aukera horrek basika handiena ertzen duela nabarmendu du. Legebiltzarrearen oniritziaren ostean, Finlandiako gobernuak NATOn sartzeko eskaera formala egin du eta Linistio lehendakari bidaliko dio, honek dokumentua sinatu dezan eta Suediako gobernuak ere gaur berretsi du Aliantza Atlantikoan sartzeko era bi herrialde hauen baita esak aldi berean aurkean NATOren Bruselako egoi behin eskaera esota NATOk Finlandia eta Suedia bat egitearen inko baldintzak negoziatuko ditu, baina herrizketak laburrak izan direla espero da bi herrialde aliantzan sartzeko irirak betetzen dituztelako. Aliantzaren honez jasostean erakundeko kide diren 30 herrialdek berritzarko dute erabakia duela gutxira arte bazidurien tramite izango zela, baina berriki Turkiak aurka indu Finlandia eta Suediari babesa ematea letzen di Erdoganen gobernua eta horrek egoera zaildu dezake. Berrehun soldu Ukrainar ebakuatu dituzte Azovstaleko altzairutegitik. Mariupolirian altzairutegian babes hartuta zeuden Azov batailoiko soldaduak ebakuatu egin dituzte azkenean. Errusiarekin akordioa lortu ostean bertan sueten airri zuen Moskuk eta Kiebek baieztatu soldadu ukrainarrak preso errusiarrengatik latuko dituztela. Errusiarrek setietuta izan dute azken hartan altzairutegia, emakume umeetan hauek apirila bukaeran ebakuatu ziren, baina soldadu ukrainarrak mandu ziren. Kieben sanetan 1000 guru eta 6 zauritu. Arratsaldeko 7:00 gutxi direla azkartasun handekin egingo dugu egunkariei repasoa aipatuko naiz puntusen albi nagusi dugula Madrilek argia eman diola autoaren legearen zirriborroari, bai bertan hilekoaren bezaren urrizketa edo eztzea ez dela kontuan
hartu. Baitare irakurri daiteke poliziak zertu duela haien kontrol Pegasus programa dagoen ikan, eta berri egunkarian abortu ere da albiste nagusi abortuaren legea. Eta ipatzen du lerroburu nagusiak abortuaren leberria onartu du Madrid emakumeen eskubideak bermatzeko. Baite, Ipar Irlandari dagionez, berria.eus aipatzen du Londrek immunitatea gainiko diela Ipar Irlandak gatazka armatuko ikerketetan laguntzen du. Noticias de Navarra hartzen baldin badugu, tan albiste nagusi dute, kroketaren garren asteko irabazlea Iruña Zarra tabea dela, baina kontu serioak ere daude aipatzen dute, Narroan ospitaleratz gorantz egin dut lime gaixotasunatik, akainek eragiten duten gaixotasuna, aipatzen dutena da, kasuak eko 300